Apirilaren 30ean Atarrabiak xilografia ikastaro bat hartuko du eta gaurkoan hemen daukago Aitor Razkin zuzendu egingo duena. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai, mila esker. Ongi. Bai. Bai, orain izen ematepea irekita dago, ez? Bai, hori da. Printzipioz aste honetan edo jada azkenak apuntatuko dira eta jada 30ean hasiko gara. Bai, ez da egun bakarrekoa izango, baizik eta egun ezberdinetan. Ez, izanen da bai apirilaren azkenen eta bai maiatzaren aste guztitan 21ean izan ezik. Eta zertan datza xilografia? Xilografia azken finen bada, zu egur edo linolio zati bat izanen duzu eta guien bidez utxunek sortzen dituzu eta gero horri tinta ematen dizu eta gero paper edo oiel baten gainen estanpatzen duzu. Grabatuak egiteko irudiak edo esaldiak edo zein... Bai, edo zein irudi, edo zein esaldi aldrebes idazteko abilizia baten baduzu eta hori gero estampazio bat edo estampa bat egiten duzu. Noiz, inprimaketa bide oso zaharrena da, ez? Bai, oso bide zabala izan du gainera. Xilografia hasiera batean bazen Persia edo Orienten edo behintzat, bertan egiten zuten bazen oihalak eta arropak dekoratzeko egurrak lantzen zituzten eta gero estampazioak egiten zituzten arroparen gainean oihalak horren lauak ez izateko. Gero xilografia Erdi Aroan edo sartu zen hemen... Europan? Bai, Europan sartu zen, Erdi Aroan edo. Eta badugun lehenengo xilografia ez da paperean, baizik eta egurra heldu zaigu. Papera, imaginatzen dugu hori denboran zehar desagertuko zela, baina badugu lehenengo matrize mediebala edo erdiarokoa. Orduan izan daiteke egurran, oihaletan... Bai, matrizea edo oinarria beti egurra, linoleoa, sintasola, izan behar dira soporte zurrunak edo oinarri zurrunak, baina gero estampa bai paperean, oihalean, egurrean edo zein eremu lauean estampa daiteke. Orduan aplikatu daiteke edo arropa egiteko, edo ez dakit, surf egiteko taulak edo denetarik? Ura aguantatzen duen tintarik topatzen baduzu, zergatik ez, egin zitekeen. Bai, gero agian aplikatu beharko litzaioke beste produktu. Bai, lakaren bat edo gainean eman eta teazen bat irauten duen. Bai, diseinatzeko aukera bat. Hori da, bai. Bai, zure kasuan nola sartu zinen mundu honetan? Nire kasuan, jada, unibertsitatean, Euskal Autonomia Erkidegoko unibertsitatean lantzen zen, bai xilografia eta bai grabatu mota ezberdinak garatu egiten ziren. Gauza da, bigarren mailan edo badagoela hautazko ikasgai bat, baina hortan ez zitzaren gehiegi gustatu, baina hau bai nire amodio edo esan dezakegu laugarren mailan izan zen, gero nire tutorea izandako irakaslearekin eta harrekin hasi nintzen jada grabatuaren munduan gehiago sartzen. Arte ederrak ikasten zenituen? Bai. Bai. Eta orain ikastaro bat hemen Atarrabian? Bai, hori da, Atarrabian hasiko gara orain, baina dena den, jada kurtso oso bat daramagu Iruñean beste xilografia ikastaro bat egiten. Eta nori zuzendutako ikastaroak dira, edo nork egin dezake? Pixkat, arte eremuan gustua duen jendeari, euskaldunei ze euskaraz izanen da, eta adin guztietako jendea topatu dut orain arte, beraz, jendea, arte maite duen jendeari eta kuriosidadea duen jendeari. Jendeak, ze harritzen zaio, ikusi duzun jendeak, espero zuena aurkitu du ikastaroetan? Nire ustez ez, xilografia nahiko berezia da. Ez duzu oso argi ikusten zegiten ari zaden, are gehiago matrize bat baino gehiago lantzen ari bazara. Zuk egurren gauza bat ikusten duzu, baina gero paperera eramaterako orduan guztiz ezberdina ikusten da.
Eta gainera ez duz erikusirik, hemengo xilografia edo xilografia japoniarra edo dena delako xilografiak, denak oso ezberdinak dira eta emaitzak arras ezberdinak ere. Eta zer da aldatzen dena? Hemengo xilografian orokorrean, hauetan bai landu daitekela bai linolioan eta bai beste oinarritan, hauek bai dute tinta graso edo gantzezko eta oliozko tintak. Beraz, oso ongi hartzen dute edozein oinarritan. Xilografia japoniarrak baduna, bada akuarelakin egiten dela, eta honek behar du egurra lan egiteko. Egurrak ura eta pintura xurgatzen baitu, eta gero hori paperera eramateko egokiagoa da egurrekin egitea. Eta orain arte, Iruñean zenolako ikasleak dira, Iruñekoak? Mota eskotakoak izan dira, izan ditut bai arte eskolatik etorritako neska bat, ebanisteria lan duzuna. Nire klasekide batek ere apuntatu zen, ere arte derretan agian motz geratu zena honekin. Eta gero, bai irakasle horiak, institutotan irakasle izandakoak, baina ez artekoak baizik eta bata uste dut ingeleseko irakaslea zela, beraz ez du zer ikusirik honekin. Beraz, nahiko ezberdinak izan dira topatu ditudan ikasle guztiak. Eta nola aterako dira edo ateratzen dira kurtsotik, ikastarotik? Ze baliabidekin edo ezagupenekin? Behintzat, haien kapuz estanpatzeko abiliziakin bai ateratzen direla. Materialak nonbait topatzen badituzte eta lan egiteko pres baldin badaude, behintzat, ikastoretik ateratzen direnean, haien kabuz estanpatzeko abilizia dute. Kasu honetan, Atarrabiari dagokionez, nondik sortu da ekimena? Nirekin karrika luzetik harremanetan jarri ziren, bai? Eta haien eta nire bitartez, kurtsoa aurrera atera genuen. Nola garatzen da kurtsoa? Lehendabiziko saio horretatik edo individualak dira, ez? Ez, izanen da, hilabete osoan zehar garatuko dugun lana, eta hasiera batetik, pixkat teoria eta jendeak labana lehenengo egunetik ezartzeko, pixkat jakin dezaten baduten arriskuak edo badun gauza ezberdinak, eta gero pixkanaka haien bidez egurra edo linolioa lantzen hasiko dira, eta behintzat estampen bat egin dute, imaginatzen dut. Eta gero, beraiek aukeratu dezakete nahi dutena estanpatu, sormen edo badago eredu bat? Bai, hortan askatasuna ematen dut, eta ikasleren bat kexatu egin zaitze, bada jendea esaten ez badiozu, hemen nizarrekin, hemen txakur bat egin, hemen etxe bat. Ez badiezu esaten ze egin behar duten, batzuk kriston denbora ematen dute horretan pentsatzen, baina ni nahiago dut haiek askatasuna izan dezaten, haien lanerako eta denbora gehiago behar bat dute, behintzat, astetik astera direnez klaseak, astean zehar pentsatzeko denbora izango dute, eta aste oso batean ezen badute deus pentsatu, lagundu egingo diet, baina printzipioz askatasuna izango dute. Emaitzak nola ikusi egin dituzu? Denetarik izan dira, ze ikusi dut, agian zikinagoa den pertsonaren bat edo xilografian ere ona dela, zikintasuna askotan grazia ematen dio estanpari. Baina ikusi dut, mota ezberdinetako estampak ikusi ditut jada ikasleen arabera. Egia da, kurtso osoa daramagunez Iruñean egiten, evoluzioa ikusi dudala honetan, ze pare bat ikasle hasieran ikusi ditula eta esaten nula. Saiatuko gara zer egiten, ikusi dut orain kurtso amaieran, kriston evoluzioa izan dutela eta gauza ezberdinak eta ezagitzu, berezia izan direla horrelako ikasleak topatzea. Zerbait eraman behar dute edo materiala zuk ematen duzu, ze... Orokorrean nik emanen dut materiala, baina
Baina gustatzen zait, haiek ere, nizarrakit, haien paperak eramatea edo gubiak ere, ni batzuk izanen ditut, eta bai klasekoak izanen direnek, eta bai nireak propioak, baina jendeak ere haien gubiak baldin badituzte, horrek suposatzen du, gero etorkizunan haien bidez ere gauzak egiteko, tresnaren bat izango dutela. Eta gero, bai arrabolak, bai tintak, bai guzti hori nik jartzen dut. Eta nola antolatzen da saio bakoitza? Edo ez du egiturara... Ez du oso egitura itxirik, ze nik ariketa bat planteatzen diet. Esaten diet, nizer dakit, erregistroa eta zenbat tinta erabiliai behar diren, egurraren tamaina ere, eta gero horrekin askatasuna ematen diet. Askotan bai esaten diet, kontuan izan, gero bizpahiru koloretan egin behar duzutela eta erregistratzeko forma bat izango duzutela, hontan. Beraz, oinarri batzukin, haiek askatasuna dute gero lan egiteko. Orain arte, Iruñeko kursoan, bai xilografia normala eta bai xilografia japoniarra landu dugu, eta egin ditugun ariketa guztiak arrazoiz baninak izan dira. Eta gertatu egin zaizu norbaitek ez dakit, gero gehiago sakondu egin duela etxe, ez dakit, hemen Iruñean adibidez, oraindik martxan da ikastaroa, ez? Bai, jada azkenengo hilabetea garatzen zaigu bukatzeko, baina bai. Badut, lehen esan dudan ni ikaskide hau, gero klasetik kanpo geratu gara ere estampa gehiago egiteko, eta ni materiala dudanez eta bera lekua dunez, gure kabuz ere estampatzeko ere izan elkartu egin gara. Bai, egiteko lekuari dagokionez, edozein lekua ez da proposa izango? Ez, xilografia japoniarrerako bai. Ze bada oso etxeko gauza txikikin, eta gainera akuarelekin egiten denez, nahiko garbia da egiteko. Baina beste xilografia, ez baduzu torkulurik erabiltzen, eta eskuz ez estanpatzen baduzu, errazagoa da ere etxean egiteko. Ze hori bada, grabatuen artean, xilografiak duen onura edo abantaila. Ze beste estanpatzeko teknikek torkuloa behar dute, eta badan kriston makina handia, espazioa okupatzen duela eta nahiko garestia, baina xilografia material japoniarrarekin bertako xilografia egin daiteke ere. Ikastaroetaz gain, zure proiektuak dituzu, ze nolako gauzak sortu dituzu xilografiarekin? Xilografiarekin egin nuen orain dela hilabete bat edo, geltokin egin nuen erakusketa bat, eta bertan sartu nituen ezagutzen ditudan estanpatzeko teknika guztiak, eta haien artean xilografia. Xilografiatik sartu nituen pare bat maskara, eta hortaz aparte, estampa mundutik pare bat ferietan egona naiz, gero ekainean beste feria batera joanen naiz Sarrigurenen, eta bertan eginen dut erakusketa bat ere xilografiaren inguruan. Eta adibidez, kamisetak edo horrelakoak diseinatu egin dituzu? Bueno, kamisetak zerbait esateagatik, baina... Bai, kamisetak diseinatu egin ditut, gainera, gaur daraman kamiseta nirea da, gauza da, serigrafia zela, ez xilografia, baina bai eginak ditut, bai kamisetak eta bai diseinu ezberdinak sortu ditu jala. Orain ikusteko aukera izango dugu, ez? Nolako... Bai, estampa japoniar bat, edo behintzat pare bat kolore egiteko materiala ekarri dut. Ez dugu haren osotasunen ikusiko, ze oraindik bukatu gabea dago, baina beraz. Pare bat kolore ikusteko, bai, egonen gara hemen ikusten. Eta gero, zure lana ikusteko nonbaitera jo dezakegu webguneren bat, edo zurekin harremanetan jartzeko ze modu daude? Bai, orain hasi berria naizenez, karrera orain dela 2 urte bukatu nun, oraingoz nirekin kontaktuan jartzeko Instagrama da, badun bide bakarra, eta
pentsatua dut, mendik denbora batera, webguneren bat sortzeko, baina oraingoz Instagrametik bada. Eta hor, zure erakusketen berri ematen duzu eta... Baita egiten ditudan estampen berri edo marrazkien berri ere. Azkenen bada, nire... Lana zabaltzeko, Bai, eta kontu pertsonala, orduan. Naiz eta tontakeriren bat sartu, orokorrean marrazkiak eta sartzen ditut. Ederki, ez dakit zerbait gehiago azpimarratu nahi duzun edo... Ez, nahiko ongi geratu zaitu uste dut. Bale, orduan ikusiko dugu orain erakusketa. Orduan, orain zer da egingo duzuna? Egin nahi ditut pare bat kolore, orain lantzen ari naizen lanaren inguruan. Badirela, 9 koloreko estampa, baina orain bukatu gabe dagoenez, lehenengo biak emanen ditut, pixkat ikusteko nola lantzen den estampa japoniarra, eta pixkat referentzia bezala izateko. Japoniarra esan duzula dela garbiagoa edo errazagoa edozein lekutan egiteko. Bai, hori da, ez du horren besteko materialik behar, baina zailagoa da ere lantzerako orduan. Zailagoa zergatik? Estampa japoniarrak normalean kolore gehiago ditulako, paperaren ezetasuna berezia delako, akuarela ere kontrolatzeko zailtasuna dagoelako, badira zailtasunak bata bestearen gainean jarrita, eta aparte ere eskuz estampatzen dela. Eta erabiltzen dituzun materialak zer da bakoitza? Hau bada, ni neuk egin nuen barena. Barena bada estampa japoniarrarako erabiltzen den tresna, baina normalean Japonen bambuzko ostoekin egiten dute eta kriston abilizia dute hori egiteko. Gero badira ni neuk egindako akuarela batzuk, badirela akuarela sortzeko badira solik goma arabigoa eta pigmentua urarekin hasia, eta hau badela arrozkola. Bada arrozaren almidoia sukaldatuta eta pixka dentsuago egoteko, eta egiten duna bada nahastu egiten direla bai egurra, pigmentua eta papera. Eta garrantzitsua da estampa japoniarra egiterako orduan. Dena organikoa? Bai, pigmentu batzuk izan ezik, goma arabigoa naturala da, arrozkola ere etxean egindakoa, orduan dena nahiko garbia. Eta zer da horrek suposatzen duena? Honek daukan arazo nagusia bada, arrozkola egun batetik bestera egin behar dela, edo gehienez 2-3 egunetan, zapuztua egiten da. Orduan, etxeko arroza denean, aldatu beharko duzu, aste batetik bestera egiten baduzu. Baina Japonen adibidez, saltzen dituztela kolazko poteak, bertan ez dute horren besteko arazorik horrekin. Dena den, lagun japoniar batek esan zidan, arrozkolarik ez bat genuen, patatakolakin ere egin zitekeela. Ez dut inoiz frogatu, beraz ez dakit nola geratuko den, nahiago du nire kola sukaldatzea. Eta orain arte zer da egin duzuna? Hor egurra da, ez? Bai, hau da egurra, eta estamparen lehenengo 2 koloreak eman ditut. Izan direla, bai lehenengo horia eta bai gorria. Gero beste aldean beste 3 estampa ditut, eta gero beste saflan 4 kolore gehiago. Eta hau aurretik zuk labanarekin egindako irudia da, ez? Bai, hori da, ni paper batean zirriborroa egiten dut, eta gero paper egurrera eramaten dut. Eta hemen labanakin eta gubiekin landu egiten dut. Eta horrela geratuko ziren lehenengo 2 koloreak, zago zirela bai gorri eta bai horia, eta falta zaizkit oraindik 7, beraz,
dantza munduan jakina dena, agian ezagutuko ditu bi pertsonaiak, baina kolore guztiak ez egon arte, ez dakigu zeterako den. Papera edozein paper erabili daiteke? Estampa japonerako ez, ze behar dugu ura xurgatzen duen papera. Beste estamparako bai, ze askotan lehorrean ere estampatu daiteke, beraz edozein papelek balio du. Baina paper japonearentzat hobe da kotoizko papera edo paper japonearra, hori ere egokiena izango zen, baina printzipioz estampatzeko papera. Orduan horrela geldituko litzateke? Bai, beste koloren bat ematen ez badiot, bai. Agian hirugarren bat emanen diot, beltza nola geratzen den jakiteko. Lehenbizi bari, egurra bustitzen dugu, gero kolorea xurgatzeko. Asko busti behar da, gero gehiagizko ura kentzeko. Vale. Eta beno, a ber, nola egiten dugun. Hori, akuarela delako. Hori da, bai. Akuarela urakina hasi. Fiskatelu urtsuago geratzeko. Eta esan dugu orain martxan dela Iruñean ikastaro bat eta hasiko dela 30ean beste. Hori da, bai. Iruñeko aia da bukatzear dago, azkeneko jabeatea falta zaigu. Eta Tarrabiokoa, orain hasiko da, beraz. Apuntatzeko aukera dago oraindik. Hori da, bai. Eta nola egin dezakegu inskribaketa? Kulturgunean galdetu dezakegu, ez? Bai, hori da. Bestela karrika luzekin kontaktuan jarri, bai. Eta haien bitartez egin daiteke inskribapena. Aste artero izango dela maiatzean zehar. Hori da, bai. Apirilean hasita eta maiatzean zehar izanen da. Eta gero, marrazkia sortzeko kontutan hartu behar da, neurriak eta bar, ez? Bai, dena irudi berberetik sortzen da. Eta gero, paperaren tamaina kontuan izan behar da, eta ze puntutik hartuko duzun erregistroa. Erregistroa dela, zer? Erregistroa bada, irudia eta horbana nola inkajatuko duen medioa edo teknika. Eta horrela geratuko zen, hirugarren tintarekin. Forma badoa formatzen. Bai, badoa ja da itxuraren bat izaten. Mila esker, Aitor. Zuei, deitzagatik. Hurrengora arte. Berdin.